ekainaren 28a, lesbiana, gay, bisexual, transexual, transgenero, intersexual eta queeren nazioarteko eguna da. Urtero bezala, ekainaren 28 honetan ere, hainbat LGTBI+ kolektibok eta pertsonak egindako borroka luze eta ordainezina aintzatzetsi nahi dugu. Izan ere, pertsona horiek beren bizia eman dute eta ahalegin guztiak egin dituzte sexu liberalizazio lortzeko borrokaren alde. Eta gaur egun, oraindik ere, antolatzen jarraitzen dute gizartea sentsibilizatzeko, kontzientziatzeko eta eraldatzeko. Era berean, udal honek LGTBI+ pertsonen eskubideen aldeko konpromiso politikoa berretsi nahi du. Ez gaur bakarrik, baizik eta urteko egun guztietan. Lanean jarraitu behar dugu tolerantzia, askatasuna eta berdintasuna erabatekoa izango den mundu baten alde. Hori dela eta erakunde adierazpen hau aurkezten dugu. Lehenengoa, Donostiako udalak bat egiten du erabateko berdintasunerako, duintasunerako eta sexu edo genero identitatearen garapen askerako eskubidaren defentsa garbian. Segundo compromiso, el Ayuntamiento de Donostia San Sebastián recuerda que los seres humanos nacemos libres e iguales en dignidad y derechos, sin distinción alguna. Los derechos LGTBI+ son y serán siempre derechos humanos. Donostiako udalak adierazten du gizartea kontzientziatzen lagunduko duten jarrerak eta politika sustatzen jarraituko duela. Benetako pentsamolde aldaketa bat gerta dadin eta jarrera LGTBI fobikoak desagerrarazi eta gaitzetsi daitezen. El Ayuntamiento de San Sebastián cree necesario tejer y conseguir amplios consensos para que se adopten las medidas necesarias, tanto legislativas como administrativas y de otra índole, para prohibir y eliminar el trato discriminatorio basado en la orientación sexual o la identidad de género en cualquier nivel de la administración y mejorar así la legislación vigente. 5. El Ayuntamiento de San Sebastián manifiesta su especial preocupación por los múltiples casos documentados internacionalmente que ponen de manifiesto, aún hoy, la criminalización en algunos países de la homosexualidad y transexualidad, privación de derechos y discriminación legal, así como la impunidad de estos crímenes. Azkenik, Donostiako udalak dei egiten die herritarrei LGTBI+ mugimenduek eta mugimendu feministek gure herri eta hirietan egiten dituzten ekintzetan parte har dezaten eta bat egin dezaten foro publikoek, komunikabideek eta sare sozialek gaur aniztasunaren aldeko borrokaren eguna dela ikustarazteko egiten dituzten sentsibilizazio eta aldarrikapen ekitaldiekin.